Emakundek hogeta mar urte betetzen dituen bezala, Virginiak ere hogeta mar urte egin ditu esenatokien gainean, eta bertan, askotan hitz egiten digu emakume eta gizonen arteko berdintasunaz, askotan jarri digu aurrean gure gizartearen argazkia eta berdintasun ezaren adibide argiak. Oso bisuala eta emozionala egin du askotan abstraktua eta errazionala dirudien hori. Askotan esaten dugu berdintasuna lortzeko gizartean gauza asko aldatu behar direla, ez bakarrik legeak, ez bakarrik arauak edo politikak. Gizartearen iritziak, belaunaldiz belaunaldi pasatu diren sinismenak, balioak, gure barnean sustraitua daudenak, eta guzti horiek ez dira erabaki politiko batekin bakarrik aldatzen. Balioak aldatzeko, gizarterako alor guztietatik egin behar da lan, leku guztietatik egin behar da bultza, baita arte eta kulturaren mundutik, eta arlo horretatik dator gaurko saritua.